Kaixo familiak, zen moduz, hoi esurrengo rezetakin, bale? Bueno, ingendun berbait zaldizetan, zelan elikadura osasuntsuago bat eta jasangarriago bat egiteko, gure elikaduran eguneko 80 gutxi gora bera gutxienez, vegetala esan beharko litzateke. Eta, bueno, askotan aukera gabe delitzen gara, ideia gabe, ez? Orduan gaurko rezeta, ideia horrekin, rezeta vegetal gehiago izateko, aukera gehiago izateko, holako hamburguesa antzeko bat egingo dugu, bale? Aproposa izango da bai bazkaltzeko, bai afaltzeko, bai meriendan baita, hau arteko batean sartzeko. Oso erresa da prestatzen, egun batzuetarako prestatu aldo, prestatuta utzit egun batzuetarako frigorizikoan euki. Eta, bueno, oso errez prestatzen da. Arto beltza izango da beharrezko osagai bakarra, basea arto beltza izango da, eta gero uturiko diogu espezie eta barazki desberdinak. Gero bakoitzako etxean bere tokia eman aldio. Arto beltza utzi dugu beratzen ordu batzuk, afaltzeko prestatu behar bat ditugu, goizian beratzen uzten dugu uretan, ura beltzen diogu. Eskatxo bat egiten zailo, ez du importa, Gatzen dugunak, eta kasu honetan botako diogu. Gatz pizkat beti, botako diogu oregano, koiarakada bat. Botatuko diogu erremolatxa bi koiarakada handi edo dalontzi erdi, horako kantidade bat. Eta guzti, koloreko ditzen ongo dio. Eta botako diogu soja saltza koiarakada bat. Esan dakua, norbaitek ez baldin badauko auturarik erabiltzeko ez da beharrezkoa, gatza eta erremolatxa ben nahiko izango ditzake. Oreganoa bai emoten dio sabore gozua, baina danak dira bukeran erabiltzeko osagaiak. Oso ondo, badaukagu basia einda, orain, egingo dugu barazki batzuk pizkatxo baten errebosi bertan botatzeko. Aukeratu dugu azenario bat, ipar berde bat, eta botako diogu kipula hutza eta berakatza hutza. Zartai baten pizkat errebosiko ditugu, gordinak entzeko bakarrik, bai? Orain, botako diogu. Neukan arto beltz mazari, botako diogu. Arroza egositxaia prestatutako, aurretik prestatutako edalontzi erdi. Eta barazki. Eta badaukagu gure hamburguesak egiteko masa prest. Horrela, gorde aldugu frigorizikoan eta hamburguesak itxan joan, edo baita egin da gorde aldugu. Danak egin eta oliotan batekin, ikusiko dugu zein errez egiten dira. Gauza da, kantidade bat ipini, masa kantidade bat, eta bertan forma emango diogu, bai? Koiarakadak ipintzen joango gara, bale? Koiarakada bat. Eta bertan, emoten diogu forma. Egiten ari da mitxertian, forma emoten diogu. Boloritxuagoa, nistu. Eta bezarriz emoten zailo. Eta minutu bat inguru, nik zua topere pintzen dut hasieran eta gero pizkatxo bat jaitsi. Erdira edo. Ez erretzeko. Eta pare bat minututan egin dago, minutu bat alde bako izatik gutxi gora, bera, pizkat gutxi dago. Lasai emon aldiozue hasieran truko hartu arte pare bat buelta baita, Buelta emotu duzkoan, apurtu eskero, berdinan, berriro elkartu dana, eta listo. Daukagu gure hamburguesa. Orain bakoitzak bere gustora, guk mostaza saltza bat egin dugu, tomate saltza edo gustoko duzuen saltza bat egin nahi diozu, bai? Letxuga ipiniko diogu. Tomate pizkatxo bat. Erregositxako tipula. Bakoitzak bere gustora. Listo? Badaukagu irine integralak egindako hori batekin,
egindako aukera vegetal zoragarri bat afaltzeko, meriendatzeko edo azkartzeko. Hone egin.